Eguerdion. Zuen fedearen sustraiak ikasi nahiez, Arantzazura etorri zeraten guztioi, eta Segura Irratiaren bidez egunero gurekin zaituztegun lagun eta fededunoi ongi etorri anaikorra. Gure izakera eta egoera gainditu eta hobetu nahia da gaurko gizakiaren berezitasunetako bat. Aurrera bidea, garapena, aldaketa, evoluzioa eta bilaketa hitzek geure barruko ametsak eta saiaketak adierazten dituzte. Lortutako aurrerapen teknikoek eta aurkikuntzek gogo eta jarrera horri indarrean eusten diote. Lortu nahi duguna gogoan izanez, eta etorkizun hobe baten itxaropenari eusten diogun neurria bakarrik aldatu daiteke mundua eta norbera. Erakusten digu Jesusen antz aldaketak. Gure itxaropena oinarritzea etorri gera otoitzaldi honetara. Zutik jarri eta hasi dezagun gure kantua eta otoitzaldia. Check
ditzala. Amen. Eserita. Egin dezagun otoitz. Oi Jainko, zure semearen antzaldatze ospetsuan, Moises eta Elias arbasoa testigu zirela, sendotu egin zenituen fedeko misterioak, eta egiazko zeure seme-alaba egingo gintuzula adierazi zenuen harrigarriro. Egizu, entzun dezagula zure zerbitzariok zure seme maitearen ahotsa. Harekin batean, zeruko zorionean parte izan dezagun. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Gizaseme antzeko bat ikusi nuen, haren soinekoa elurra bezala zuri. Agintea, haintza eta erregetza ematen zioten, herri guztietako jendeak zerbitzatzen zuten, esango digu Daniel profetak. Daniel profetak profezia liburutik. Begirian nengoela tronu batzuk jarri zituzten eta gizon zahar bat eseri zen. Haren soinekoa elurra bezain zuri, buruko ilea artilea bezain garbi. Haren aulkia eta gurpilak sugar kiskalgarri. Susko ibaia ateratzen zen haren aurretik. Jendetza izugarria zuen zerbitzari,
milaka eta milaka zeuden haren aurrean zutik. Auzia hasi eta zabaldu ziren liburuak. Neure gaur ikuskarian gizasemean antzeko bat ikusi nuen zeruko odeietan etortzen. Gizon zaharra gana hurbiltzen zenean, beroni aurkeztu zitzaion, agintea, aintza eta erreketza eman zioten. Herri, nazio eta hizkuntza guztietako jendetza zerbitzaten zuen. Haren agintea beti erekoa, ez da inoiz bukatuko. Haren erreketza ez da inoiz ondatuko. Guk geuk entzun genuen zerutik etorritako mintzo hori. Jesusek bere aita Jainkoagandik hartu zuen ohorea eta aintza, hau da nire semea, esango die San Pedro bere entzulei. San Pedro apostoluren bigarren gutunetik. Zenide maiteok, Jesu Kristo gure jauna ahalmenez etorrik den egunaz hitz egin genizuenean, ez ginen oinarritu irudipenezko ipuinetan. Geure esperientzian baizik, geure begiz ikusi balduena haren hautitasuna. Jesusek bere aita Jainkoagandik hartu zuen ohorea eta aintza. Hau esan baizion Jainkoaren aintza bikainetik etorritako mintzoa. Hau da nire semea, nire maitea, honengan dut neure atzegina. Guk geu, entzun genuen zerutik etorritako mintzo hori, berarekin mendi santuan ginela. Badugu profeten hitza ere, hitz guztitz sendoa, eta zuek ederki egiten duzue hitz horri adi-adi egonez. Toki ilunean argi egiten duen kriseilua bezala da zuentzat. Eguna zabaldu eta goizeko izarra zuen bihotzean jaiki arte. Jaunak esana, eskerra
Jesusen antzaldak eta harrigarria egiazkoa eta benetakoa da, ez giza haundikeriaren erakusketa bat. Liturgia eta otoitzaldia ez genuke inoiz ikuskizun bihurtu behar. Jainko harrigarriaren gurtza eta esker onaren agerpen baitzik. Ireki dezagun bihotza borontate onenaz eta eskatu zure hitza jauna mintzabekit zutik harritan. Aleluya. Aldi hartan, hartu zituen Jesusek berekin Pedro, Santiago eta honen anaia Juan. Eta mendi goi batetara igo zen. Hiruen aurrean antzaldatu egin zen. Aurpegia eguzkia bezain distizari zeukan, eta soinekoak argia bezain zuri. Eta Moises eta Elias agertu zitzaizkien Jesusekin hizketan. Pedro mintzatu zen orduan, eta honela esan zio Jesusi. Jauna, bai ederki gaudela hemen. Nahi baduzu egingo ditut 3 txabola. Bata zuretzat, bestea Moisesentzat eta bestea Eliasentzat. Hizketan ari zela, hodei argi batek estali zituen, eta hodeitik ahots bat entzun zen. Hau da nire semea, nire maitea. Honengan dut nik atsegina. Entzurio zue. Hori entzutean, ahospez lurrera erori ziren ikasleak beldurraren beldurraz. Hurbildu zitzaien Jesus, ukitu zituen eta esan zien. Jaiki zaitezte, ez izan beldurrik. Begiak jasorik, Jesus bera besterik ez zuten ikusi. Menditik behera jaisterakoan, Jesusek honela agindu zien. Ez esan inori ikusi duzuen hau, harik eta gizonaren semea hilen artetik piztu arte.
galdera oinarrizko bat eginarazi dit entzun dugun evangelio honek. Jesusikiko irudia aldatu beharrean ezote nago, ezote gaude apostoluen antzera. Bere nekaldi eta heriotzaren berri eman, eta jarraipenerako bide estuak agertzeak ez zitu asko balio izan, dizipuluei beste era batera pentsatze arazteko. Mesias salbatzaile politiko eta garaile indartsu dela Jesus pentsatzen dute apostoluek. Ta ezin dute onartu Jesusek hutsegin diezaiekeenik. Ta Jesusek bere krisialdia konpontzeko, bere jarraitzaileen taldeko 3 liderrak berekin dituela, urrutiko menti batera dijoa. Eta euren aurrean antzaldatzen da. Jainkoak berak hitz egin eta Jesusek bide egoki eta zuzena aukeratu duela adierazten die. Arrazoi duela Jesusek. Horregatik entzun ezaiozue. Gure jokaerek askotan dizipuluen antzekoak izan ohi dira. Komena zaiguna entzun eta ikusi, eta gero eguneroko errealitateari ihes egin. Errealismo krisiak gure mugak eta gure neurriak agerian jartzen dizkigunean, zintzotasunari ihes egin nahiaren arriskuak erasotzen gaitu. Eta noizbait bihotza eta izakera aldatzeko gogoa sortzen bazaiku, bildurrak moteltzen gaitu. Bidea ez baita erresa, ez guretzat, ez Jesusentzat eta ez Jesusen jarraitzaileentzat. Eta batek galdetzen dio bere burua eta galdetzen dizuet, zerk edo nork bildurtzen gaitu. Aztertu aldugu inoiz, nork edo zerk bildurtzen gaituen. Eta askotan bildurra dugu aitzaki bizitza inolako erabaki sakonik hartu gabe bizitzeko. Jakina, ez da zentzuzkoa itxu-itxuan ausardi zentzugabeaz bideari ekitea. Ta Jesusek bizia irabazteko bizia eman behar dela esaten digunean, hobe da errealistak izatea. Eta Pedro eta bere lagunek bezala harrituta apal lurrean auspestea. Evangelioek behin baino gehiagoten eragutsi diguztenez, Jesusek ere izan zituen bere krisialdiak. Hasieran aukeratu zituen bideak aldatu beharra izan zuen. Bere entzuleen harrera eta jarrera ikusitakoan. Baina ez zion ordea bizi zuen errealitateari ihes egin, ez. Garbi jakin nahi zuen bere aitaren borondatea. Ta jainkoaren nahia ez da manifestaldi zaratatsu, bulla eta zalapartata istilu artean entzuten. Ez. Bihotzeko isiltasunera egiten baitu jainkoak hitz. Jesusen eta apostoluen beldurrari jainko aitak ematen dion erantzuna da gaurko evangelioa.
Jesusen aldaketa miragarri hau. Kalbarioan gertatuko zena etzekien aurrez Jesusek. Ta bakardadeko harreman gozoan ikasi behar izan zuen aitaren naia. Eta aitak eman zion argia eta adorea bide horri jarraitzeko, Jesusen jainkoaren nahiari, aitaren nahiari jarraitzeko. Hau da nire seme maitea, entzun ezaio zuen. Gure barruko beharrak, arreta gehiagorekin eta arreta sakonagoarekin entzuten eta aztertzen ikasi beharrean gaudela uste dut. Gure eginkizuna erabaki nahi luketen profeta asko baidabil inguruan. Gertaeren arrazoiak erakutsi nahian maisu asko daukagu inguruan. Jokabideak ezarri nahi lituzketen jende asko eta erakutsi nahi liguten jende asko baidabil gure inguruan. Baina osasuna, dirua, arrakasta, boterea, irudia eta atxigenkaria ote dira zorionbide zuzenak. Bizitzari zentzu sakona eta jokabide zintzoa eman nahi dionak, bere bizikera zein iturritan asetzen duen ondo begiratu beharko du aurrena. Eta beti ere evangelioaren erakutsiak gogoratu eta sako aztertu. Borroka sozial eta kultura politikoek erasotzen duten gure gizartean. Indarkeri gehiegi sufritzen ari den gizartean. Inoren laguntzarik aurkitu ezin duten milioika pertsona bizi diren gure gizartean. Entzuteko jarrera dela jarrera zuzena erakutsi digu gaur evangelioak. Entzuteko jarrera. Jesusen irudi aldaketak bizitzaren zentzu eta esan nahi sakona erakutsi digu evangelioan. Pedroren asmo eta ametsen gainetik eguneroko errealitatearen aurrean jarri nahi gaitu. Jesusek erakutsi eta jokaerak. Ezin gintezke urrutiko mendi gainean, edo agerpen harrigarrietan, edo otoitz giro lasaiaren itzalean gelditu. Jainkoaren agerpenak eta esperientzia espiritualak beti izango ditugu lagungarri. Jesuse bere bidean jarraitzeko. Baina, Pedrok erakutsi digu, gizonaren betiko arrisku larria gaudenean gaudela hemen gelditzea da. Hemen bai ederki gaudela, hori da gure arriskua. Egin ditzagun bere hontan jarraitzeko hiru txaborda. Egiten dugunarekin lasai jarraitzeko, geure erantzukizuna ahaztu eta gure egin beharrak jainkoaren ardurapean usteko egin ditzagun hiru txaborda. Baina Jesusek menditi jaitsi egin behar dela esaten die. Beharrean dagoenaren ondoraino jaitsi. Gizona zapaltzen duten indarkeri guztien aurka saiatzeko. Eta batek beste galdera bat entzun nahi luke. Nola igarotzen da fededuna
Jainkoaren babesean sinestu ezinetik konfiantza osora. Jainkoaren bakardadeko harreman zintzoan saiatuz sortzen da konfiantza. Hau da nire semea, nire maitea. Entzun ezaiozuen. Gure bildurrak banan aztertu beharko genituzke aurrena. Eta gero, Jesus bezala, geure buruari galdetu. Prestar nago, aitaren errukizko eskuetan, konfiantza oso horretan saiatzeko. Prestar nago, aitaren errukizko eskuetan konfiantza oso horretan saiatzeko. Hori da bakoitzak erantzun beharko dugun galdera. Ez da erreza hau dena benetan sinestea. Apostoluentzat ere zaila izan zen. Aitor dezagun gure ezin ontatikan ere sinisten diogula Jesusi. Eta Jesusi bakarrik entzun nahi diogula, zutik jarrita. Sinesten alduzue Jainko aita alguzkiduna, zerururren egilea. Sinesten alduzue haren seme bakar Jesukristo gure jauna, Maria Birginagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua, eta aitaren eskuilandean jarririk dagoena. Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Jesukristo gure jaunaren aitak, gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan, betiko bizitzarako. Amen. Jesus da bidea eta bizia guztiontzat. Otoitz egin dezagun geurentzat eta munduko gizon emakume guztientzat. Kristau guztien alde, argiz beterik eta fedearen potzetan bizi gaitezen beti. Eskadeza jogun jaunari, Entzun jauna, gure eskaria. Etxipenaren ilupetan bizi direnen alde. Eskua dizkide batek argiaren giro askatura erakar ditzan. eskadeza jogun jaunari, Entzun jauna, gure eskaria. Oporretan daudenen alde,
Atseden egun hauetan argiaren hurbiltasuna eta gozoa bizi dezaten. Eska dezaiogun jaunari, Gure hildakoen alde, jainkoaren erreinuko argi betera iritsi daitezen. eska dezaiogun jaunari, Entzun aita ona gure eskariok, argitarako egin getuzunez gero, gorde gaitzatzu zure semearen bideen argitan. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoa. Jainkoa goresteko, eta gizakia salbatzeko. Jauna, egitzazu arren santu gure emaitzak, zeure semearen antzaldatze ospetsuaz, eta garbitu gaitzatzu
haren argiaren diztiraz. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, gora bihotza, eskerra jaungoiko gure jaunari, egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna aita guzti santu, jainkoa guztidun betiereko horri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Honek bere aitza agertu zuen testigu aukeratuen aurrean, eta distirarik handiena zargitu, beste guztiena bezalakoa zuen gorputza. Horrela, gurutzearen lotsaria bihotzetik uxatu ahal izatea eman zien ikaslei, eta Elizaren buru izanik, beregan aldez aurretik era miresgarrian argi egin zuen distira, Eliza osoaren gorputzean gertatuko zela adierazi zuen. Horregatik, zeruko indar guztiekin, lurrean beti eta beti goresten zaitugu, zuri jainko guztiz haundi horri, etengabe kantatuz. Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzatzu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz. Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatua barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, altarean zeure zerbitzari onartu behituzulak. Eta balki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzat. Izan gogoan jauna,
mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Gaur Kristok heriotza garaitu eta bere bizi ileskorrean parte izate eman digun eguna, igandea ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta Eliz zerbitzari guztiekin batean. Era berean, izango goan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure seniriak, eta hildako guztiak ere. Aritzatzu zeure horpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, gu guztio betiko bizia iritsi dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honenga, zuri aita jainko altar guztidun horri, Espiritu Santuarekin batea, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztieta. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraitu, beldur gabe kanta dezagun. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, bakea uzten dizuet neure bakea ematen. Begira zeure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasun. Errege bizi baizara gizaldi eta gizaldiena. Amen. Jaunaren bakea, beti zuekin. Eta zure espirituaren. Emaiozue bakea bata besteari. Jangoikoaren bildoka, zuk entzen
Jauna gure jainkoa bedeinkatuazu. Jauna gure jainkoa Bedeinkatuazu. zeru lurren egile Bedeinkatuazu. guztien salbatzaile Bedeinkatuazu. Gure jabezaraka Bedeinkatuazu. Gure jabezaraka bedeinkatuazu. Jesus jainko semea Bedeinkatuazu. Gure gatik hil zara Bedeinkatuazu. Aitak biztu zaituta Bedeinkatuazu. Gure artean zaude Bedeinkatuazu. Gure artean zaude bedeinkatuazu. Espiritu Santua Bedeinkatuazu. bizian bizigarri Bedeinkatuazu. Ozen baile bikaina Bedeinkatuazu. Malko eta ongarri Bedeinkatuazu. Malko eta pozgarri bedeinkatuazu. Jauna gure jainkoa Bedeinkatuazu. zeru lurren egile Bedeinkatuazu. guztien salbatzaile Bedeinkatuazu. Gure jabezaraka Bedeinkatuazu. Gure jabezaraka bedeinkatuazu. Jesus jainko semea Bedeinkatuazu. Gure gatik hil zara Bedeinkatuazu. Aitak biztu zaituta Bedeinkatuazu. Gure artean zaude Bedeinkatuazu. Gure artean zaude bedeinkatuazu. Esker honez, egin dezagun otoitz. Zeure semearen aintza agertu zenuen antzaldatze ospetsuaren egunean. Egizu, jauna, hartu dugun zerutar janari honek egin gaitzala zure semearen irudiko. Errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Nekaldi eta heriotzaren erdian ikusi zuen bere antzaldaketa Jesusek. Eguneroko zailtasunen erdian, etsipenak,
ez zuen garaitu. Jesusen adorea eta itxaropena erakutsi zaigu Eukaristian. Gure eginkizunerako indartzaile Jesus beraren gorputza kantu. Ta bihotzeko aldaketa dugu gure eginkizun. Eutsi adorez eginkizun horri. Bera gurekin dugu gure bizikeran eta agur beste bat arte. Jauna